Bueno, Bafinirla dago justu Groenlandia parean, Groenlandia baina askoz txikiagoa da. Eta dago gu egon ginen Bafinirlaren iparraldean gutxo gora, beraz, justu iparraldean erditik gora. Leku gogorra, kondizioak latxak, gehien bat lehenengo egunetan. Eta, bueno, llegatu gineneko Clay Riverrera, ekainaren 2an, guztiz lurtuta zegoen herri guztia, herri txikitxo bat, Inuiten eskimalen herri bat. Eta hortikan hartu behar genuen 100 kilometrotako bide bat, itsasoa zeharkatzen, izoztuta zegoelako elurretako motorrekin, eta bilatu behar genuen kanpo base bat, ez? Kanpo base hori aurkitu ondoren, gelitu ginen hortxe, uste dut 50 egunen guru. Jendea jun ginen, 7 pertsona, juten ginen, eneko eta neu, eskalatxeren moduan, gero eskalatxeren moduan baita etortzen zen Hansi Orauer, gure lagun bat, Norfaceko taldean dagoen lagun bat, honek ekartzen zuen beste kide bat, Ben Lepesan, bere lagun bat, eta 4 eskalatu behar genuen, ez? Hortikan aparte etortzen ziren 2 kamalari, eta gero etorri zen azkenean sukaldari, ehiztari bat, ez? Tipo bat, gazte bat zekiena ehiztatzen, espade hartzen gatik, talde handia jun ginen 7 pertsona. Ideia azkenean gu genuen aurten, ideia Bafineak juteko, ez genekin ze partera, ez? Hegoaldera, iparrera ez genekien. Eta halako batean hitz egiten goratzen dute Gabonetan Hansi horrekin, austriarrarekin. Lagun bat komentatu dit, igual toki bat dagoela ona, ikusi dela argazki bat, eta holan sortu zen, ez? Beste lagun hau, Luxemburgarra, Ben, zeukan ikusita argazki bat zientifiko batzuena, hor justu interneten ikusten zirela pareta batzuk atxean, ez? Ikusten ziren sekulako hormak, ez? Eta holan sortu zen proiektua, zergatik ez dugu bizitatzen toki hori, ez? Eta abiatu ginen, sekulako abentura zen, ez genekin zen neurria zeukaten paretak, zi arkitu behar genuen, eta pixka bat arriskatu ginen, ez? Konturatu ginen ez zegoela inongo posibilitaterik reskaterako ere, ez? Justen ziguten lurreko motorrekin, justu itsasoko izotxa urtzen hasten zanean. Eta, klaro, izotx hori guzti zurtu arte ezin ziren sartu bote txiki batekin, lantxa batekin. Orduan, tarte guzti horretan ez genukan helikopteroren posibilitaterik. Orduan, alde horretatik pixkat urduri egon ginen. Gero, pareta horiek bilatu behar ziren, egin genuen esplorazio egun oso bat, Aranetik ibiltzen, eta behintzat ikusi genituen 2 pareta. Momentu horretan jara erabaki genuen kanpo basean non jarri eta gauza guzti horiek. Psikologikoki oso gogorra, azkenean ikertan ineu eta ni uste dut beste espediziokideak akzioko jendea gara, gustatzen zaigu zerbait egitea, ez? Kasu honetan gero eta urte gehiago izan, gero eta esperientzia gehiago, gero eta lasaiago gauzak hartu, baina hola eta guztiz egon ginen, uste dut ja 25 egun edo 22, 23 egun ezer egin barik, bakarrik egunero elurretan, egunero txakin, egunero sekulako haizea, eta hori zela eta oso gogor egin zitzaigun espedizioaren lehenengo zatia. Normalean badakizu nahiko urduria garela, baina kasu honetan jun ginen mentalizatutak, ez? Jendea esan zigun Bafinen eguraldi txarra egiten duela, eta jun ginen nahiko lasai. Irakurri, dendan egon eta denbora pasa. Konturatu 24 ordu argia dagoela, ez? 24 ordu, azkenean zaude dakit beste mundu baten bezala eta da orduak pasatzea eta hitz egitea. You know that I would be a liar if I was to say to you, girl, we couldn't get much higher. Azkenean iritsi zen eskalatzeko ordua, eta oso ondo, gogoratzen dut bakarrik eskalatzen, lehenengo egun 2etan pasatu genuela benetazko hotza, gero ja eskalatzen genuen eguzkia ematen zionean paretari eta asko hobeto. Eta gero paretarekin baita ere, lehenengo paretarekin asmatu genuen, oso pareta polita, Belly Tower deitu genion, sabela daukan gizona horrelako bat izango zen itzulpena, uste dut.
Eta bueno, oso pareta polita, bitxia, marra, ederra ikusi genuen baita ere. Gure lehenengo esperientzia zen, holan talde handian edo 4 pertsona pareta baten. Eta bueno, eramaten gu nahiko ondo eraman dugu, arraro egiten zitzaigun, zeren ohituta gaude gu bakarrikan lan guztia egiteari, eta kasu honetan nola 4 pertsona zara asko banatzen da, ez? Lana gutxiago da eta pixka bat erresten du, ez? Holako paretetan eta leku zaietan egoteko nahiko erresten du, ez? Ez genuen esperientzia hori oraindikan, eta konturatzen zara, desgastea askoz gutxiago dela. Gure inglesa badakizu ez dela sekulakoa, baina bueno, saiatzen ginen, eta egia esan da baita ere asko betu dugu, ez? Arteka perfecta, fisura oso onak, besteko, arkitu dugu, nik uste dut, sekulako horma, arroka oso ona eta azkenean iriki dugun bidea kalitate handikoa. Lehenengo bidea, Belita Guerreko bidea, Dedor deitu genuen, atea edo horrelako zerbait, eta honetan pareta oso gogorra eta asko lantzekoa, ez? Hurrengo hirurak estilo alpinoni igo genituen. Pentsatu behar da, igotzen ginen mendi bakoitza eskalatu barik zegoela, ez? Orduan, pareta eskalatu barik, mendia eskalatu barik, ni uste dut alpinista baten edo eskalatzaile baten ametsa dela. Gehien bat izena etorri zaio largo gogorrenari, ez? Largo gogorrena 8 maila inguru izango zen, eta zeukan gustatzen duguna eskaladan kriston atea, ez? Kriston, ez daki, bisagra esan genuen olako mugimendu bat, hanka jute zirenak eta aguantatu behar zena bisagra osoa, ez? Ate osoa, ez? Horregatik jarri genion azkenean izena, ez? Hori da gehien kostatu zitzaigun largoa, denbora dezente pasa genuen largo hori lantzen, eta azkenean esan genuen, hau da, ez dakit, el dia osoa representatu duen largoa, ez? Eta jarri genion izen hori azkenean. Hombre, kondizioa kontutan hartuta egin dugun paretari gorrenetarikoa, ez? Egia da baita ere etxean, Naranjo egun esen adibidez, pareta gogorrauak egin ditugula, ez? Baina kontutan hartu behar da, Naranjon udako kondizioetan zaudela, hementxe zaude neguko kondizioetan eta gainera guztiz aislatuta zagozen leku baten, ez? Niztu dut itzultzeko oraintxe berten igual datorren urtean ez, baina pentsatzekoa da, ziren pareta daude, edozein tokitan daude 1000 pareta hortikan, baiara berriak, eta niztu dut leku zoragarria dela. Eta hori indikan ez dakigu ziur. Ni pentsatzen dut jarraituko dugula pizkat marra berdinean, ez? Linea berdinean. Oraintxe egin dugun erronka hau asko gustatu zaigu, asko gozatu dugu, eta ni uste dut marra honetan jarraituko dugula. Igual agian hurrengo urtera begira Himalaia izan daiteke, baina horrelako proiektu polito bat. Igual trangon egon ginelako proiektu bat horrelako zerbait, baina oraindik zehaztu barik. Gaude egiten nahi duguna, eskalatzen dugu, juten gara hortikan, eta ez dakit profeta garen edo ez etxean, baina ez dakit, izaten bagara ondo eta ez bagara izaten baita.